Ni June naiz eta aurtengo ikastaro honetan buruz behera eta crawl egiten ikasi dut. Ni Male naiz eta piztinara joan nintzanean ikasi egin nun dana. Ekai naiz aurtengo ikastaro honetan buruz behera ibiltzen eta buruz behera salto egiten eta crawl egiten ikasi dut. Ni Jone naiz eta aurtengo ikastaroan crawl egiten da atzeruzka ikasi dut. Ni Ander naiz eta lehen urtean baino gehiago ikasi dut crawl egiten daigarian. Ni Beñat naiz eta aurtengo ikastaro honetan crawl egiten ikasi dut eta urrazpian denbora asko gehiago egoten ikasi dut. Ni Maider naiz eta aurtengo ikastaroan crawl egiten eta buruz behera salto egiten ikasi dut. Ni Naroa naiz eta oraingo ikastaroan crawl estiroan hobetu naiz. Arnasa hartzen hobetu naiz eta buruz behera ere ikasi dut. Ni Amaia naiz eta urteko ikastaroan crawl egiten eta arnasa hobetu hartzen ikasi dut. Ni Erik naiz eta atzeraska azkarrago egiten, igarik eta azkarrago egiten dut. Ni Andoni naiz eta crawl ikasi dut. Ni Odi naiz eta aurtengo ikastaro honetan crawl eta arnaz hartzen urrazpian hobeto ikasi dut. Ni Leire naiz eta aurtengo ikastaro honetan lasaiago ibili naiz eta poseatzen ikasi dut eta hankari ematen. Egun batzuetan gaixorik egon nintzen. Crawl egiten eta buruz behera salto egiten ikasi nuen. Ni Iarren naiz eta Ondarroko Igeiri taldean nago, baina ikastaro honetan oso ondo pasatu dut lagunekin. Ni Ane naiz eta aurtengo ikastaro honetan crawl eta buruz behera egiten ikasi dut. Aurtengo ikastaroan crawl eta atzerezka hobetu naiz. Ni Onintza naiz eta aurtengo ikastaroan buruz behera crawl eta azkarro egiten ikasi dut.